Marrastiko bosterdiak pasatxo ziren eta hemen 55 ume zeuden euren begiraleekin udaleku irekietan. Ume guztiak hemen geunkasan ja, zeiretan amaitzen dieselako udalekuak eta txikitxokua eta sua ikusi gendun, ja gorantza igoten eta, bueno, inberri izan genuen asan arrapaladan atara ume guztiek lehen bailen. Suerte handia eukin gendun, Moskun denporea badanak ataretako eta, bueno, pasau da. Harin kondurutu zinean? Segiduan, usaine, hasi zan, eta batez ere ja baltza urteten zankeie eta atoan urten gendun. Eta umeak ez dakit beldurtuta edo sustauta edo zer? Batez ere txikerrak nagusiek, bebai oiuka eta dan hasi zirean, baina txikitsuek negarrez. Gaur justo ganera udalekoen azken eguna dekozue? Bai, azkenengo eguna. Bai, eta atxo gurasuek hartu zeben neiko susto handia, sekixan ez eta zeirak inguruen, umen bila etorti eta ikusti frontoia barian, gurasuek bai benetan hartu zebela itzelesko sustue. Eta, bueno, atzoko galdera gabien izan zen, gaur egongo da, bai, dana aurrera, hori, materiala eta dana librau gendunlez. Ni etxan egoen, eta ditu zidaten etxera, esan basoza gertatzen zala plazan, ikuste zalako, okea urtetetzen zala. Eta, atera nintzen balkoia, eta balkoietik ikusten dute frontoia, eta hori orduan konturatu nintzen. Ikusten nolako ateratzen zala jakea. Eta orduan arduratu nintzen, eta galapan etorri nintzen plazara, banekin zeumea dela hemen frontoien. Egon ziren monitoreak, eskerrak harin konturatu ziren teiatuen zuta zegoela. Teiatuen sortu zen? Ez dakigu, hori bai ez dakikula gondino nun sortu dan. Printzipioz, bomberoak, Bizkaiko Foru Aldundiko bomberoak etorri ziren zutea amatuten, eta egin duguna da gaur bizian bomberoi eskatu txosten bat jakiteko nun sortu den zutea. Frontoia oindala gitxi barriztu zenduen, ez da? Bai, 2006-2008 inguru horretan egin genuen izugarrizko obra bat, konpondu zan dana, eta baztan aurtean izan genduen teiatu beste arrazotxo bat, eta urtarrian amatu genduen teiatuaren konponketa. Osak, daudana frontoia berriztutea, ikusten da, gutxi gora bera, dana ondo dagoela, ez? O zegoela, mintzat. Zegoela, ez da, zegoin panorama guztiz ezberdina da. Bai, ikusten duzu nola dagoen dana bateatu guzti erreta, ikusten duzu hemen erori dan dana, kaltea nik uste dut nahiko importante diez. Zerbait larriagoa gertatu ziteken, baina zorionez, ez da inor zauritu eta kalteak materialak baino ez dira. Bediatik, Maialen Egileor, Euskal Herria zuzenean.